Nork esan du euskaldunak dantzari txarrak garela. Gaurkoan erronka bat dekogu mito horrekin bukatzea. Horretarako aerobitoiera hurbildu gara, ikustera eta nola ez dantzatzera ere. Euskaldunak askotan entzun izan dugu ez garela dantzari onak, ez? Igual bakarrik tabernan sartu eta burua horrela mugitu, baina ezer gutxi gehiago ez? Ez, hori ja gaindituta daukagu, Bai, gutxienez, dantza egiteko pres. Zaiatzeko gutxienez. Ze, pausu batzuk edo ikasteko etorri zari gero igual gabaz praktikan jartzeko? Bueno, zapaltzeko batez ere ingurukoak bai. Zer jakin behar dugu? Zuk esan dozu, hemen ez zarela egon? Non dagoen, hori da lehenengo pausu. Pausu basiko batzuk aberni, egia zan ez dut inoiz aerobika egin. Zer da jakin behar dugu? Depende, nola da, tipak agintzen duena saiatuko gara egiten. Eta da, ez dakigu, nola da. Hori da dakidan bakarra. Horrekin ja dana. Eta gero esaten du hanka gora, pues hanka gora, eta eskerra edo eskuma hori da. Jakin behar dozuna da eskerra edo eskuma, non dauden. Uste dut daudela eskuma eta daudela eskerra. Bizitzan gertatzen den bezala oso zaila da ezberdintzea non dagoen bata eta non bestea. Zapatilla jantzita etorri gara, eta aerobika egiteko prest. Zer behar dugu aerobika egiteko? Bai janzkera aldetik eta bai bakoitzaren kualitaten aldetik, ezaugarrien aldetik. Janzkera ropa komodua, fraka batzu, kamisetie, eta zapatiak oso garrantzituak direz, eta gero gogoak ondo pasetako, eta forma fisiko pixka bai, ze bestela... Handi gute eroso joan behar gara jantzita aerobika egiteko. Ez dakit ni maskara horrekin oso eroso egongo zaren aerobika egiteko. Lehenengo urtea da aerobika egiten duzuna. Bosgarren urtea, orduan ja, veteranoa zara eta pauzu guztiak kontrolatuta ikiko dituzu ez. Erakutsi zelan egiten dan dantza, zer da jakin behar duguna? Pauzu basiko bat. Pina! Zu hona etortzen zara, pauzuak ikasteko eta dantzan ikasteko gero gabaz praktikan jartzeko, ez? Ligoteo moment, gero. Bai, ondo ikasia dekozu. Un movimiento sexy da hori. Oso ondo. Oie, zate dute euskaldunak ez gara lantzari honak, baina hemen topatu dugu mutil lantzari hon bat. Euskaldunak askotan entzun izan dugu ez garela lantzari honak eta euskaldunok badekogu pauso basiko bat, ez horrela buruarekin egita denbora guztian, baina gero gorputz askotan ez dugu mugitzen, ez? Hori izango da tabernetik edo, poteon joaten garenia, baina aerobiko klasetan oso ondo biltzen dira, Jende animatzen da orduan. Bai, jende asko egiten da. Bilboko jaia direlako eta orduan jende ez dakit soltago da bideako eta horregatik animatzen da, edo... Izango da, igual, izango da. Klasetan euskaldunak onak gara, edo galtzen gara. Ez, onak, bai. Askotan bai, aerobik erlaze batetara sartu, eta batzuk ikusten dugu batzuk alde batera, besteak bestera, ez da erreza, ez? Hasieran bai, gertatzen da, baina agotuten zara, laizte. Ze pausuak azkenean berdinak direz. Eta gauza da, zelan batuten dozuz eta zelan egiten dozun koreografia, ez? Baina azkenean rodilla bat da eta beti izango da berbera. Aipatu zu rodilla, ez dakit, horrelako kirolak eta musika bai nahiko erdalduna izaten da, ez? Ikeres ez dantzatu, ez dakit euskal dantzako zogokiak diren aerobika dantzatzeko. Aerobika egiteko ez, baina, bada, kirol bada. Osea, dantza egiten duzu eta segurazki izerdia botako zu egiten. Ni normalenean egiten dudanean klaseak euskeraz egiten dut. Eta ikusiko zu, ni... Gaurkoan bai, aukiko dugula aukera euskera. Baina, da, belauna. Ni klasea gimnasioan erderaz emoten dugu. Baina, gaurkoan bai aukiko dugu aukera euskeraz. Urtero ditut ni euskeraz, bai. Aerobika egokia da parranda egin eta gero egiteko edo hobeto aldez aurretik? Hobeto aldez aurretik. Bai, ez dakit nik atxoko kalimotzoa, endondako atxoko kalimotzo hori izerdian botatzeko egokia izan daiteke, ez? Baina igual larri pasako zu, Bai. Bai. Eta orain, favore bat Izerdi hotxak botako zu.
Izan eteke gainera, etorri garenean egon dira Baskari herrikoia egon da hemen. Baskarian, bai. Tripa beteta, gero aerobika egiten hastea. Segurazki horiek ez dute egingo klase, ez. Beste batzuk izango dira. Azkenengo favore bat eskatuko dizut. Egia zan gu askotan ez dugu egin aerobika, apurret galduta gabiltz. A ber, pauso basiko batzuk edo zer da jakin behar duguna aerobik klasea aerobik klase honetan oso galduta ez egoteko. Ez oso erresa ingo dugu, normalean ekartzen dugu zerreza, ze jendia sartzen dana igual ez dugu egin noiz, eta eure bebai ondo pasetako, ez? Baina, belauna, adibidez, ez esan duguna lehen, ez dakit gero step, edo mango, oso erreza egiten dozu, oso harin, baina ez da nik, gero hor oso galduta ibiliko gara. Errepikaten da, eta errepikatuz azkenean, egiten duzu. Bueno, pasako gara bestaldera eta jarriko gara hor lehengo filan ondo ikusteko eta pauso guztiak hartzeko. Bai txikiak, zein gaztetsuak, zein emakumeak gizonezkoa danetarikia galdetuko diogu. Zelan doa aerobik klasea? Ondo? Gauza asko ikasi dozue? Zer ikasi dozu? Egin pausu bat, horrela. Erreza da jarraitzea? Ez da erreza, ez galtzen zarie. Bueno, utziko ditugu oso kontzentratuta daudela. Botata eta gainera hemen egiten dagoen beroarekin normala da denak egarri izatea eta ura edatzen izatea. Ez da lehen gurtea ez ona zatozela. Ez, ja bila zara gauza hauetan. Gantza kontutan. Naiz handia ja. Baina ez jo, ez aldegin. Pausu bat, ni ez dakit aerobika egiten. Irakatzi pausu bat. Ez, galdetu hau neskari. Neska, pausu bat. Venga, pausu bat. Ez dakit egiten, ez da ikusten hemendik. Baina, ez da lehenengo aldia hona tozu zariela. Aurten da lehenengo aldia. Zonera, bai. Aerobika askotan egin izan dut. Galduta gabiz, ez? Galduta baina pozik. Ja ez dakigu ez eskerra ez eskuman nundekogun, ja guztiz zorabiatuta gaude. Eskerrak ura daukagun baina. Askotan ezan izan da, Euskaldunak ez garela dantzari onak. Eta gure gaurko erronka da mito horrekin apurtzea, ez dakit lortuko dugun. Nik uste nahikoa dela, ez? Apurtzeko erronka. Euskaldunak bai, askotan ezan izan da oso lotzatiak garela, eta ez garela horrela dantza kontuetan, eta ez garela soltaten, baina hemen jende pilo bat dago dantzan egiteko prest, ez? Nik uste honek erakusten duela. Eta hau dela gainera jai parte hartzaile batzu, ze beste jende guztian begira dago. Baina hau dira konparsen jaia, jendea dantzan. Eta gue bai dantzan. Jarraituko dugu, ba. Beroketa prozesua, ni ja galdunaz. Ezi aurretik galduta. Aurrera eta atzera da eskuman. Aldarrikatzen dugu estilo librean. Hori da, estilo librea. Urtea hona tortu zarela aerobika egitera? Lehenengo urtea, bai. Orduan gu bezala, gauza hauetan dantza kontuetan ez zara oso abila. Ez zera abila. Askotan ezan izan dute Euskaldunak ez garela dantzari honak. Eta gu gaurkoan erronka bat dekogu, mito horrekin apurtu nahi dugu, baina ez dakit lortuko dugu. Ez dut uste. Zelan doa gauza. Ez dut uste. Galduta ikusten zaitut, ez? Alde batera, bestera ez da erreza hau jarraitzea, ez? Bueno, ez. Eskuman non daukazu. Hori ja ahaztuta bebaia, ez? Bai, guztiz ahaztuta. Eta eskerra, ja, gaude ja guztiz galduta. Zer etorri zara, orain ezan egia. Pausu batzuk ikastera gaur gabaz horrek praktikan jartzeko, ez? Bueno, ez.
Beste teknika batzuk dituzu ligatzeko orduan. Dantza ez. Ez dago teknikarik. Ez dakit nik oso egoki jantzita torri zarien aerobika egiteko. Bukata gana. Ezin dut itxagin. Ja, ezin oso ez dozu nahi. Gaur gabaz praktikan jartzeko orduan. Zer? Gaur gabaz praktikan jartzeko orduan. Eta egonz jara zuri begira eta begiratuta bakarrik erdi zorabiatuta bukatu dugu. Bueno. A ber, klase partikularroa ze, ni egia zan aerobika ez dut inoiz egin eta guztiz galduta ibili nazi, ez dakit nundako den eskuma eskerra ja guztiz galduta nau. A ber, pausu bat, zer jakin behar da? Ba, ez dakit, gutxienez klase baten guztiz galduta ez egoteko. Bueno, basikoa, dela Ber, basikoa. hiru hanka, Bueno, basikoa, nila galduta. bi hanka, eta Eia, niri esan zidaten edo esan didate V zela basikoa. Eta zia hanka gora, hanka bera, galduta. Nik uste dut ja gaurkoz nahikoa egin dugula eta hemen utziko dugula gaurko klasea zorabiatu aurretik. Vale.